Gauza, jende asko topatzen da nian ola ilusiak indaula eta bat egiteo eta dana hori probatuko ez Manuel, txiko jazu? Errepikatzen bat lagizu, errepikatzen Segur, ez? Zemo zaudete! Ai, este batzuk bai, ondo, este batzuk errepikatzen dute. Bueno, bakarrik gaz bat esan egin zuen, gupa goaz hori joan lea. Eta, bueno, kontuan hartu, lehen esan dakua. Lehiuak iztu boli maia, atia zabalduta utzi, bale? Gero zerbait jateko gutxi, gutxi, eh? Baina erateko, asko, esnea, esnea. Baina nire izan. Bueno,
Eta nahi dizut eman usu bat bakoitzai, baino lan asko da gau eta funderra dakau. Orduan, mila ezkerre noi, gutunak bialdan dituzue. Ordazkazue batzuk, bueno, orain zakua zartuko ditugu, bale? Eta bueno, ba, bakoa zela, guai marina mingik izbatzuk izan nahi ditu. Ezkerrik asko, arrega inpunita egitea gatik, eta bat orduan urtean berriz hemen egongo gea. Agur denoi!